bat entzun du ikoiuka. Otoiez izan beldur Andrea, goseak erraturik, hemen naiz zabaldurik, orain gaurra aldezazu bakarrik. Urte berri on guztioi, irrikitan gaude kantatzera joateko, bitartean ondo bizi eta eutsi goiari. Kaixo zorionak eta urte berri on. Ea hurrengo urtia hau baino lasaio lan, gaixotasunen aldetikan, eta gehiago ez dago eskatzik. Urte berri hontarako opa nahi dizkizuet amesteko gaitasuna eta pozo, barne pozo. Hor barruan betirako gelditzen dena. Agur. Urte berrion kantukideok, adio koronavirusari eta ongi etorria eman nahiko nioke maskara gabeko kantuari. Gure txoko honek eragiten dizkidan sentsazioak transmititu nahiko nizkizueke. Batetik oroimena, bestetik elkartasuna, baita ere itxaropena,
irrifarra eta askatasuna. Iepa! Urte zarrari agur eginda, berriari ongi etorri, amara berri kantuzkoari, urte zorion opanik, umore ona itzuli dezan, berriro ere kantukin, Joan Luk zuzentzen duen tropela, lagun gerala adieraziz. Urte berri on denai. Aupa lagunok, jakin badakigu 2020ak blai eginda utzi gaituela, baina proposamen bat egin behar dizuet. Datorrenari zuku guztia aterako diogu, dena edango diogu, eta txotxe eginez danok elkarrekin kantuan arituko gera. Gure lagunak joan direnak gogoratuz, eta gu biziki ospatuz, alaitasunez eta elkartasunez. Besarkada bat, musu bana, eta izan zoriontsu. Maite zaituzte.